Primeran B2, 128, 16. Entzuleen mezuak. Zorioneko erabakiak, zenbat buru hauste ematen diguten eta zer nolako arindua behin ebatzi ondoren. Publizitatea baino lehen, Julio Soto solaskide izan dugu eta gaiari buruzko iritzia eskatu dizuegu entzuleoi. Eta hasi dira entzuleen mezuak iristen. Hauek, lehen biak, Altsasuko Inarrek honela dio. Laguntaldean eztabaidagai izaten dugu haurtxoek baote duten beren bizitzari eragiten dieten kontuen gaineko erabakimenik. Ni baiezkotan nago. Gurasoek horrela uste ez duten arren, ez dut zalantza izpirik ere aurrek agintzen dutela gurasoen autu askotan. Jokoa ematen du bai. Ona bigarrena, zeraingo Manolik. Erabaki, deliberatu, hoixe da bizitzan etengabe egiten duguna. Jaiotzen garenetik azken hatsa eman arte, era guztietako erabakiak hartuz egiten dugu aurrera. Badatoz gehiago ere, hasi dira entzuleak berotzen pixkanaka. Lesakako Kikek erabakien nolakoaz hausnartu du, ezin dela orokortu azpimarratuz. Ez da gauza bera eguneroko kontu hutsalen gainean zirte dozarte egitea, edota bizitzako mugarrien inguruko autua egitea. Zein lanbide aukeratu, non bizi, zenbat seme-alaba izan, hoiek dira zinez erabaki garrantzitsuak. Argi dago, zenbat buru, hainbat aburu. Dulantziko ilazkik bere bi alabak zein desberdinak diren aipatu digu, naiz eta heziketa bera jaso izan. Batak ziztuan hartzen ditu erabaki guztiak, ia pentsatzeko astirik ere hartu gabe. Erabakia hartu gabeko denborak egon ezina sortzen diola esango nuke. Bestea berriz, itzulinguruka ibiliko zaizu. Konturik harinena ere alde guzietatik aztertuz. Ara, lekeiteko Iker bezala. Erabaki beharra gaitza da. Kezka eragiten du okerreko autua egin izanaren zalantzak. Bukatzeko, ona Hendaiako Joanesen galdera guziontzat. Bihotzak ala buruak agintzen dizu erabakiak hartzeko garaian? Hoi dagakoa, horren arabera gara modu batekoak edo bestekoak. Mila esker guztioi, horren beste ekarpen mamitsurekin, buruari eragiten jarraituko dugu geuk ere.